Irakurle euskaldunari. Badakit, entzunaz beste gabe, neskatza gazte baten izena dagoela itxatxirik liburutxo honen aurkian. Jardungo dutela zeinuka ez gutxik. Diotela beren artean, inoren lumaz jantzi nahi duela belatxikiak. Hau da, besteen beharrak hartu nahi ditudala niretzat. Ez dagokiola neskatza bati bururik auzikitzea liburu gintzan. Asko duela gorua, naiz jostorratza zuzen erabiltzea. Nola nik sinestaraziko diet askori, euskaratu ditudala erdaldun jakitunak argitaratu dituzten ipuinak, nolako arrotasuna berriz latinezko hizkuntzarekin liburu honen asmoa agertzea, horretarako behar litzateke jakitea euskara, gaztelania eta latinezko hiru hizkuntzak, zein gauza sinesgaitzan eskatza batengan. Naiz sinetzi, naiz ez, esan behar dut gaztetxoan nintzela irakurri eta saldu hoi nituela Fedroren latinezko ipuinak. Hartu hoi nuela atsegin guztiz handia entzunez, txakur, otso, aseri, oiar, aberi, lauoianeko eta hegaztien hizketa elkarren artekoak. 8 urte nituenean ikusirik nire neba edo anaia ikasten hasi zela gure osabarekin latinezko hizkera, jarri zitzaidan buruan ikasi behar nuela nik ere. Hala, buruari neke gogorrik eman gabe, loari bere orduak emanda eta zigor zeugarrien beldurrik ez nuela, jolas ez bezala, irten nuen nire asmoarekin. Virgilioren hitz neurtu eta apainduetan gozatzen nintzela. Edozeinek daki esoporen ipuin latinez eta hitz lotu gabeetan daudenak errazagoak direla aditzen Fedro eta Virgilioren hitz lotuak baino.